Kaixo, Arantxa naiz, Laboral Kutxako bezeroa naiz aspalditikan. 71 urte initu nuen dela gutxi eta kuadrilakin afaltzera joan izan. Eta han berriketan hasi zien banka online irabiltzen zuela eta ni gehatu nintzen hau zabalik. Baina nola hau? Bai, transferentziak egin, mobilakin, geho kontua kontrolatu, txartela kontrolatu zenba gastatu ezuneo, eta esan nun, ni bakarra naiz, hau ez dezula ezagutzen, ikasin behar dut, saiatuko naiz ikasten hau. Oraingoz, gauza errez batekin hasiko naiz, nire kontuen saldoa kontsultatuko dut, oso baliagarria baita, tira online banka erabiltzeko aurreneko urratsa alta ematea da. Ordun dena preparatuko dut, bueltaka ez ibiltzeko. Jakina, wifi edo interneterako konexioa duen ordenagailu bat behar dugu. Baina horrez gain, honako hauek ere eskure izateko esan didate. Laboral Kutxako txartel bat inprimakia betetzeko. Telefono mugikorra lehen sarrera egiteko behar dudan kodea jasotzeko. Eta oso garrantzitsua, normalean erabiltzen dudan helbide elektronikoa. Adi gauza horiei, izan ere, ailegabe ezin izango dugu alta emateko inprimakia bete. Dena den lasai. Prozesuan barru, zalantzari baldin badituzue, edo alta eman da geho, gakoa astutzen badezue, ez kezkatu. Supereleka doako telefonora 900-555-900 deitu eta beti egongo da baten bat zuei laguntzeko. Lehenik eta behin alta emateko orrialdea bilatu behar dugu. Google iriki, Laboral Kutxa idatzi, han topatuko dugu online banka sartzeko. Sarrera hortan klikatu behar dugu. Primeran, heldu gara orrialdera eta hemen alta online bankan dioen botoia dago. Bertan klik egin eta hauxe agertu zait. Online bankako zure sarrera gakoak ez badituzu, eskatzeko bete honako inprimakia. Ikusten dezuenez oso erresa da. Oain kontuan izan, datu personalak eskatuko dizuela eta mobila eduki bertan, Laboral Kutxako txartelare bai, eta zure helbide elektronikoa baita ere. Ederki, has gaitezen inprimakia betetzen. Betikoa, izena, abizenak, helbidea, datu guztiak bete behar dira. Amaitzen ari naiz, orain, datuak babesteko politika onartu besterik ez dut egin behar. Eta eskatu gakoak botoian klik egin. Dirudienez, ondo dago dena. Izan ere, mezu bat agertu zait esanez, 15 minutu barru sartu ahal izango naizela online bankan. Badirudi apur bat itxonin behar deula. Orduan nahi badezue bideoa gelditu, eta nik bitartian kafetxo bat hartuko dut. Ara, 15 minutu pasadia, goazen ikustera online bankara sartzerik dudan. Ikusi dut Laboral Kutxaren orrialde guztietan, goian eskuinean sarrera online banka agertzen dela beti. Beraz, hortxe egingo dut klik, oso ondo. Erlaitz bat zabaldu da, sarbide datuak, erabiltzailea jartzen duen laukitxoan nan zenbakia idatzi dezaket, letrarekin eta tarterik gabe idatziko dut. Eta kontuz, lehenengo aldia denez, eta oraindik gakorik ez dudanez, alta emateko erabili dudan txartelaren kutsasaineko gakoa idatzi behar dut. Orain bai, barruan gaude. Kaixo Arantxa, segurtasunangatik, hementxe beharko dut mugikorra. Lehen aipatu dizuedan segurtasun kodea SMS bidez bidaluko didate, ni naizela ziurtatzeko eta alta ematen jarraitzeko.
Klik egin behar dut hemen, klik, segundo batzuk itxaron. Hemen txedao kodea. Hemen behan sartu eta kontratuaren orrialdera heldu gara. Ikusten duzuenez, online banka erabiltzeko baldintza orokorrak daude hemen. Bulegoan emango lizkiguketenak bezalakoak, baina PDF formatuan. PDF-a itxi, onartu baldintzak laukitxoan, klik egin. Eta orain, erabili dudan gakoaren ordez beste bat jartzeko eskatzen dit. Hau da, online bankan sartzeko soilik erabiliko dudana. Oraingo sarbide gakoa nere txartelarena. Gako berria sartu. Berriro sartu berresteko. Eta kitxo. Mezu honek gakoa ondo aldatu dugula berresten digu. Onartu eta listo. Online bankan gaude. Arrazoia zuten kuadrilakoek ez da hain zaila izan. Ea ikusi dezagun ze itxura duen. Beda, ikusten dudan lehen gauza bizita gidatua egiteko aukera. Nik orainez eskerrik asko aukeratuko dut. Gauza interesgarri asko ikusten ditut hemen, baina batez ere nire kontuen saldoa jakin nahi nun eta iriki bezain laster hori ikusiet. Bi kontuak eta saldoa eguneratuta. Ba oso ondo. Horrela, begiratu batean jakingo dut saldo nahikoa dudan ordainagiriak ordaintzeko. Pentsioa ordaindu didaten eta bulegora joan gabe edo libretaren menpe egon gabe. Ederki ba, gaurkoz nahikoa dela uste dut. Baina amaitu baino lehen gako berria badabilela egiaztatuko dut. Horretarako saioa itxiko dut aurrena. Hemen goian itzaltzeko botoia ikusten dut. Klik egin. Laster arte Arantxa, zure deskonexioa ondo eginda. Ba, bikain. Orain, sartzeko panela zabalduko dut berriro. Nan zenbakia, gako berria, eta barruan gaude segundo batean. Tira ba. Berriz ere modu seguruan deskonektatu eta kitxo. Ba, ikusi dezue, lehen aldi zenez, luze xamarra izan da, baina ez bat ere zaila. Nik egiten baet, edo nork egin dezake. Eta merezi du, benetan, besterik gabe, espero dut bideoa gustatu izana. Hurrengo bideoetan ikusiko gera elkar. Online bankari etekina ateratzen ikasteko.